Atxaldean deneri, espero dut ongi ziztela, has gaitezen! Kasik 2 milioi pertsonek ematen alko dute boza apirilaren 21. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek 8 zerrendaren artean egin beharko dute haien autua. Legebiltzarra hautatzearekin batera lehendakaria ere hautatuko dute. Plazara elkarteak eta UEM-ak herri euskaldunetatik euskara bizi berritzeko lankidetza abiatu dute. 4 urterako hitzarmena izenpetu dute lankidetzan aritzeko Euskal Herri osoko herri euskaldunetatik euskararen bizi berritze prozesuari bultzada emateko proiektuen garapenean eta zabalpenean. Ziburun, Artebideak galeriak omenaldia egiten dio Jose Antonio Xistiaga, margolari eta zinemagileari. Izenpedura bere pinturetan gordetzen zuen artistak Euskal Arte garaikideko handienetariko bat izan da. Bere lanak Euskal Herrian gehiago ezagutzea merezi du Donosti eta Zibururen artean bizi izan baitzen. Tolosako auzitegiak arrantzaletikei arrazoi eman die. Frantziako gobernuak egal laburen kuotak gaizki banatu zituen 2017. Erabaki hau esperantza handi bat sortzen du arrantzaletikientzat, baita ere itsas biodibertsitatearentzat. Estatu Batuek blokeatzen dute Palestinaren eta NBR-en arteko lotura. Algeriak aurkeztutako ebazpenak 12 boto jaso zituen alde, bat aurka eta 2 abstentzio Erresuma Batua eta Suiziaren gandik. Erabaki horrek malkoak eragin zituen Segurtasun Kontseiluaren gelan. New Yorkek arratoiai pilula antikontzeptiboa eman nahi die ugalketa geldiarazteko. Pozoiaren edo tramparen alternatiba izango litzateke, baina bide horiek kaltegarriak baitira beste animalientzat ere. Mil esker segitzeagatik eta laster arte!